Hau da ba, zure logela. Pasa lasai barrura. Eskerrik asko. Ea ba, hemen txoea. Koltsoia oso erosoa da, ikusiko duzu. Izarak bakarrik jarri ditut, beroa ez pasatzeko. Lasai, normalean ez dut berorik izaten. Tira, bada ezpada manta batzuk dituzu armairu barruan. Hotza sentitzen baduzu, hartu lasai. Ados? Ados. Armairu barruan kutxa gotor bat dago. Giltza bar baduzu, eskatu. Zertarako? Batzuetan jendeak oso eraztun garestiak ekartzen ditu. Edo balio handiko erlojuak. Badakizu, altxorrak. Horiek ondo gordetzeko giltza ematen dugu. Ondo da. Ze altxorrek harri duzu maletan? Nire altxorra? Mendiko botak. Tira, orduan ez duzu giltzarik behar. Eta amaitzeko, komuna. Xampu poto bat jarri dizut, bada ezpada. Esku oialak ere hor dituzu. Gehiago behar badituzu, eskatu lasai. Ez kezkatu, moldatuko naiz. Dena ulertu duzu? Bai, horixe. Primeran, orduan bakarrik utziko zaitut. Itxaron, gauza bat aztu zait. Gauean zaratarekin esnatzen zara? Egia esan, bai, lo harina daukat. Zergatik? Itxaron, momentu bat. Hartu, belarriko tapoiak. Tapoiak behar ditut? Ez, seguruenik ez. Baina inguruko mendietan behiak daude. Batzuetan, ostatura gerturatzen dira eta sekulako kontzertuak ematen dituzte. Sekulako musika. Tira, zarata hori gustatzen zait, naturarekin konektatzera etorri naiz. Ondo da, baina badazpada hortxe dituzu tapoiak. Eta orain bai, banoa, gozatu egonaldia. Mila esker!